eragiteko jazten, ez da? Aurten bigarren aldia izango da, ziklo hau egiten duguna, 2021an hasi ginen, eta asmo garbi bat dauka, Gasteizen euskararekin eskatuta eta euskararen egoeraren inguruan hausnartu, eta bere burua jantzi nahi duen ororen, ba, leku izan nahi du, eta denontzako hausnarketarako lekua. Aurten hirugarren saioa da, esan zugun bezala, lehenengo abian edo Euskaren Etxean egin genuen, eta bertan saiatu ginen egiten Gasteizko Euskaltzaleon erradiografia bat, erakunde, elkarte, norbanako eta proiektu ezberdinen erradiografia bat, mapa bat egin zen, ea nor zen Gasteizko Euskara jendea, eta denon artean ba, ariketa kolektibo bat egin genuen, ea kapaz ginen ba, identifikatzeko, ez da, nor eta nortzuk eta zertan ari ginen Gasteizen leku ezberdinetan. Ez bakarri geografikoki, auzoak edo zentroa edo, baita hezkuntzaren arloan, edo lan eremuaren arloan, edo kultura, edo aizia, edo dena delakoaz. Bigarren saioan Judimendira joan ginen, eta bertan Zumendi estazioan, ba, beste hausnarketarako egun bat izan genuen. Gazteak eta periferiaz. Gasteizen gazteek euskararen inguruko proiektuetan zertan diharduten eta gero periferian, ba, bueno, periferia, nola baita, deitzen erren, ba, salburu moduko oso batean edo zabalgana moduko oso batean, ba, jakin eta ezagutu ze ekimen dauden, ez da? Zarburu kultura ekartea bezala edo zabalganako euskara taldea. Eta, bueno, hortan ibili ginen, hausnarketan eta konpartitzen, eta batez ere beraiek hitz egin zuten, eta bueno, bertaratu ginen, ba, entzun egin genuen. Zein zen euren ikuspegiena, batez ere gazte inguruan aditu ginen, bueno, bebai, auzoetatik nola ikusten den zentroa, eta hori. Eta horkoan, hirugarren saio honetan, ba, ondo dakizu bezala, Asier Etxenik eta Iñaki Martinez de Luna ditugu gurekin, eta egin nahiko genuke aurrera begirako begirada bat, ez? Eta bueno, badakizu sozio linguistikan aritzen direla, aritu izan direla eta aritzen direla biak, eta eskatu genuen, ba hori, 2040. Urteko Gasteizko euskaldunak, ba, zer, nolakoak izango dira. Ikusita orain arte ze garapen izan dugun, edo duen Gasteizek eta Gasteizko euskaldunek ze garapen izan duten, ba, ber, 2040. Nola irudikatzen duten. Eta hori jakinda edo eurei entzunda, ba, denon artean irudikatu zertan eragin daiteken eta nola hobe daitezkeen bide horiek eta nola eragin dezakegun, ba, Gasteiz euskaldunago bat izateko. Hori gaurkoa da hirugarrena eta laugarren saio bat ere egongo da, gonbidatuta zaudete, maiatzaren 31an, Oihan Eder Euskaren Etxean, aurtengo azkenengo saioa izango da, eta hor kulturari begiratuko diogu. Eta ze eragin duen kulturak, eta nola eragiten gaituen, eta nola eragin dezakeen ere bai, ba, euskararen normalizazioan, euskararen erabileran, eta bar. Eta bueno, horretan, hau da, apurtxo bat, aurten eskegina izan duguna, ba, lau elkarte hauek, eragiteko jazten ziklo honetan, gaurko saioak bi zati izango ditu, lehenengoan ordu bete gutxi gora bera, ordu betean edo Iñakik eta Asierrek euren hausnarketen berri emango digute. Esan behar da, beren bere gizkatu geniela biei elkarlanean jazitezen eta lan hau egin zezaten. Hau ez da inun argitaratu, nik dakidala, eta berai, bueno, eskerrak eman behar dizkiogu biei jakina, ba, alegin hori egin dutelako eta segurazki gauzeit ez garri pio bat kontatuko dizku dutelako. Eta, bueno, segituan esan zuten baietz, eta hasi ziren euren artean elkarlanean, eta gaur kontatuko digutena, ba, horren fruitu da. Eta, bueno, bi izlari hauen gainean, bi hitz baino ez, Iñaki Martinez de Luna, segurazki gehien ezagutzen duzue, Gasteizen jaio, 1950an, soziologian doktorea, eta leku askotako ja, edo irakasle, edo lehendakari, edo oi, ez? EHUko irakasle oia, Eusko Jaurlaritzako Eustat eta
inspekzio soziologikoetan teknikaria izandakoa, soziolinguistika klusterreko kide eta lehenengo lehendakaria, bat soziolinguistika aldizkariko zuzendaria edo zuzendarioia, zaio garbi geratu, eta hau bai oraintxe bertan Garabide elkarteko lehendakaria. Titulu asko, ezta? Lehendakari, zuzendari, bueno, adinak eta adimenak ematen dituen gauzak. Eta gazteago, Asier Etxenike, gaur jakin dute Oreretan jaioa, 1979an, Asier Etxenike Ugarte, auzoan ondo ezagutzen duzu, Salburun. Eta beraz, soziologian lizentziatua, eta oraintxe bertan Azpite soziologia ikerguneko ikerketa eta berrikuntza arduraduna. Eusko Ikaskuntzaren Kontseilu Erretoriko kidea ere bai, eta azken hamar urteetan, azken hamarkadetan, no? Hainbat ikerketa soziolinguistikoetan parte hartu du. Besteak beste, Euskarazko Hedabideen audientziak neurtu edo ikertu zituen lanean, eta baita Arabarren Euskara ezagutza erabilera eta iritziak 2015an edo Gasteizko Eskolaz Kanpoko Aisialdiaren azterketa 2020an. Eta besterik ez, esan duan bezala, ez dakit ondo esan dudan, baina gaurko saioak bizat izango ditu, beraiek aurkeztuko duten lana eta botako izku duten hausnarketak eta datuak, eta gero taldeka banatuko gara, eta talde txikietan, eta bueno, gure hartan hausnartuko dugu beraiek esandakoaz, eta aleinduko gara ere guk nolabait esaten, ba, zeintzuk izan beharko lirateke lehentasunezko lanak, proiektuak, asmoak, ba, 2050-eko beraiek egingo diguten azterketa horretan, ea nola eragin dezakegun guk. Eta beste, gabe, zuena da hitza eta adi eukiko baitu zuen. Arratsaldeon. Bueno, ba, pixkat, Iñakik komentatutakoa, ez? Guri eskatu zitzaigun ariketa nolabait, izen buruarekin bat, izan zen apur bat, irudikatzea 2040-erako ba, Euskaldunak Gasteizen, ba, zer horretan, ez? Trampa pixka bat egin dugu, ze berez ez dugu hori egingo, egingo duguna da hori, saiatuko gara hori nolabait, ondoren datorren ariketa horrekin eta kolektiboki egiten. Baina horretarako bai, orain, batetik, lehenengo zati batean, nik bueno, datu batzuk eta bai, bereziki datuak eta emango ditut modu batetara, berak esan duen bezala ere bai, saiatu gara datu guzti horiek ahalik eta gehien Gasteizera ekartzen eta Gasteizko datuekin lan egiten. Eta nolabait, azkeneko urteetako bilakaera hori kontuan hartuta, gero bigarren zati batean, Iñakik, apur bat, ze hizkuntza politika, bueno, ze esku hartze, ze tresna egon daitezken edo dauden aurrera egiteko, eta orduan, gero, bueno, ariketa kolektibo horretan, ba, guzti hori kontuan hartuta, ba, bueno, nundikan, joder, genezake, ez. Hori apur bat, asmoa. Orduan, bueno, joango gara hitz egiten, nire zatian datuak baino datuak komentatuko ditugu edo ditut datu pila bat egon daitezkelako eta berez hor jasota badaude hortik eta inkluso hemendik ere segurazki ez dira berez ikusiko hortaz tasmoa ez da horrekin inor lokartzea baina ilunpetan zaudete eta zaituztegu ikusten orduan gehiago da, ba bueno, ideia orokor batzuk botatzea, egondako bilakaren inguruan, gainera berez, datuak ez dira berriak, bere horretan, gehien bat, nagusiki 2016an amaitzen zaizkigun neurri batean datu guzti horiek, orduan gehiago da, datuen bueltan ideia orokor batzuk botatzea, batetik, eta bestetik ere, inkluso, ez da bai da pixka bat ere, piztea datuen gainean ere bai, o datuen bidez eman daitezken ikuspegien bueltan, bale? Horri helduta batetik nire aurreritzi batzuekin hasiko naiz eta esango nuke oro har daukagun ideia eta bereziki Gasteizen badela euskalduntze prozeso potente bat edo indartsu bat edo ez goruntzagoa zelanen ideia batetik eta bestetik erabileran ba hortxe ataskatuta edo ez dugula aurrera egiten edo pixkat hoe direlan esango nukenik gaur egun dauzkagun ideia indartsu batzuk edo
zera batzuk. Orduan, datuetara joan da, nire ustez bai, hori egon badago, baina erlatibizatu daitezke. Bai? Eta askotan ere, depende datuak nola aurkezten ditugun, ba, ideia batzuk edo beste batzuk indartu daitezke. Kasu honetan, horrela soilik eman da, eta hau neurri batean objetiboa da, hau litzateke, 1981tik 2016ra, euskaldunen proportzioa, kasu honetan Araban eta 5 urtetik gora. Hau da, zensuetatik jaso diren datuak, ez? 104tik ia 127ra pasatzen gara eta maldagora doan zera bat da, ez? Euskaldunen proportzio hori beraz euskalduntze prozeso bat egonda eta indartsua zentzu horretan. Beste grafiko honetara pasatzen balin bagara, kasu honetan jaz da bakarrik euskaldunak agertzen den grafiko bat, zuen eskerrera dagoen hori, eta kontzeptuak ere aldatuta daude, edo aldatu ditut. Eta kasu honetan, euskalduna beharrean, elebiduna agertzen da, eta goiko marra hori jaisten dijoana, eta azkeneko hiru neurketetan antzera mantendu dena, beste grafikoan, erdaldunak genituenak, kasu honetan, erdaldun ele bakarrak bezala agertzen da. Eta zergatik jolasten dut kontzeptu hauekin, eta ez dira nireak, enkesta soziolinguistikoetan eta zensoetan ere, depende ze urteetan hartzen ditugun datuak, modu batera edo bestera agertzen dira ere bai, eta nolabait lan hau nolabait ideia bezala ere Iñaki Urrebaso azkeneko urte honetan ba, bueno, argitaratu duen tesi baten lehenengo zatia, edo bueno, lehenengo pista batzuk eman ditu, eta pixkat hortik tiraka ekartzen dudan eztabaida moduko bat. Batetik, aurreko grafikoan nire ustez, erreala da, euskaldunen proportzio hori gora doa, baina ez gara euskaldunak bakarrik, eta horrek eragina dauka gero beste goza asko bat, beste goza askotan, ez? Euskaldunak izateaz gain, erdaldunak ere bagara. Ez? Eta hortaz, ora, elebidunak guk bi hizkuntza dauzkagu. Aldiz, kasu honetan hemen erdaldun ele bakarrak agertzen dira, ze erdaldunak 100ko 1, edo ia 100ko 1 ginateke. Eta hortaz, askotan datuak nola aurkezten ditugun, ematen du euskaldunak gora doa zela eta erdaldunak bera, eta ez da horrela. Ez? Eta horrek erabileran eta beste gauza askotan ere bai, hizkuntza ohituretan eta bar, badauka bere eragina, ondorioa, eta hortaz, uste dut, zuzenagoa dela nolabait datuak ere horrela aurkeztea ondoren ba, guzti hori eztabaida eta beste egoera asko, egoera guzti horietan ere hori kontuan hartzeko. Beraz, datuak horrela aurkeztuta, daukaguna batetik, hori, euskaldunak bai, elebidunak gora doaz, hor nastu egiten da gainera, eta hor ere beste kontzeptu aldaketa badago, tartean, erdalduna ez dena, eta euskalduna ez dena elebidun hartzailea kategoriarekin deitzen zaio leku batzuetan elebidun hartzaile hori da berez gaztelaniaz gure kasuan dakienak eta ulertzen duena zerbait ulertzen duena euskeraz kasu honetan erdaldun hartzaile bezala dago kategorizatua hau da zer da gehiago euskeraz dakiena erdaldun hartzailea edo euskaldun hartzailea ez? Eta hor ere, eztabaidarako beste gako bat. Nik gehiago ikusten dut erdaldun hartzaile bezala, hau da, gaztelaniaz ondo daki, ondo moldatzen da eta zerbait edo euskera ulertzen du, baina ez da gaitasuna, ez? Nietzat oraindik nolabait ez da elebiduna, bueno, orduan hortxe. Eta hemen kasu honetan bi grafikoetan dagoena bat da zensua, beste da inkesta, joerak antzekoak dira. Proportzioak pixkat aldatzen dira, adintarteak ere ezberdinak direlako, zensuan 5 urtetik gorako datuak ematen dizkigu, inkestan 16 urtetik gorakoak. Jakinda, eta ikusiko dugu orain ere bai, gazteen belaunaldietan euskaldun proportzio altuagoa dela, pues, horiek kontuan hartzen balin baitugu, gure datuak hobetzen dira, bestela pixkat apalagoak. Vale. Hori esan da, hemen beste xehetasun bat, eta elebidun horiek zen motatako elebidunak diren garen. Ezta? Gauza bada elebiduna izatea, baina gero inkestatik ere badakigu elebidun horiek ez dakagula errestasun berdina gaztelaniaz edo euskaraz. Eta kasu honetan, grafikoare bat eta bestea berdina da, ezkerrean
egongo litzateke aurrekoa, aurreko grafiko berdina, erdaldun elebakarrak badoaz bera eta azkeneko urteetan mantendu egin dira, hau da, ehuneko berrogeita hamazazpi, berrogeita hemezortzi horretan ez dago aldaketarik, eta hori niretzat bada esanguratsua. Aldiz, euskaldundu direnen artean, euskaldun garenon artean, hor badaude aldaketa batzuk. Eta da, bereziki, batetik hartzaile diren hoiek, ba, pixka gutxiago dira, oza nola bait, euskaldun eta euskaldun hartzaileen bloke horretan, euskaldunagoak gara, euskara gaitasun altuagoak daukagu. Baina, garatu den, handitu den portzentaje hori bereziki da erdal elebidunak direnen hoietatik etorri zaigu, edo hor eman ditugu urratsak, bai? Hor ezkerre eskubian, daukazuen grafiko horretan, goruntza doana hori da, elebidunak, baina gaztelaniaz gaitasun gehiago daukatenen proportzio hori, hori da hasi egiten dena, zertxo bait oreka bi hizkuntzetan maila antzekoa daukanena, eta euskal elebiduna, ba, apenas zer gaiti gotzen da, baina zerotik, batera, batetik bira. Bai, horiek lirateke, euskeraz gaitasun gehiago daukatenak gaztelaniaz baino. Beraz, euskalduntze prozesua bai, egon da, geroz eta gehiago euskararen alde nolabait, baina oraindik ere gaztelanian gaitasun gehiago daukagan euskalduna daukagu kasunetan Araban. Eta guzti hori zenbakitara ekarrita, hau litzateke argazki orokorra. Bai? Lehenengo zutabe hori eta besteen oso gainetik dagoen hori, hori dira erdaldun elebakarren kopurua. Orotara Araban. Gero, hirugarren, laugarren eta bosgarren zutabe hori osatuko lukete elebidunak direnak, baina horre ikusten dugu lehen esandakoa. Elebidunak bai, baina bereziki bloke hori osatuta dago erdal elebidunengatik. Bai? Eta zeroarekin agertzen diren horiek dira gaur egun existitzen ez diren profilak, ez balin bada oso adin txikietan eta oso momentu zehatz batean. Bi hiru lau urteko umeak akaso egongo dira Gasteiz bereziki, euskaldunak gaztelaniaz ez dakitenak eta bar eta bar. Baina hori, euskaldun hartzaileak edo euskaldun elebakarrak, ez? Eta hori litzateke nolabait grafiko osoa ardatz batetik bestera, ez? Eta pixkat argazki orokor hori nire ustez kontuan hartzeko badena, ez? Oso desorekatua, ez ja bakarrik erdaldun euskaldunen artean, baizik eta inkluso euskaldunen artean ere bai, gaztelaniaren aldeko argazki horretan. Hori kontestuan jarrita, Araba eta EAren artean, ba, bueno, badakigu, argazki horretan, Araba beti, erdaldunagoa, eta bar, eta bar. Bueno, horretan ez naiz hartuko, horretan bilakaerak ere ezberdinak direlako, eta zentzu horretan Araba ere geroz eta antzekotasun gehiago daukalako EAeko argazki orokor horrekin, orduan alde horretan, ba, bueno, osa batzutan, esango nuke, ire estereotipatutako irudi hori geroz eta estereotipatuagoa da, eta geroz eta ezain erreala, bai? Hori kontuan hartuta, batetik Araban erdaldun gehiago daude, eta bestetik, aipatzen nuen elebidunen profilo horietan, dagoen desoreka handienetako bat hori da, ez? Hemen Araban gehiago garela, gaztelaniaz gaitasun gehiago daukagunak, ba, kasu honetan, Bizkaia eta Gipuzkoarekin alderatuta baino. Eta horrek ere, ba, gero, eragina dauka, gero, beste gauza askotan. Hala ere, eta ja, ez, 2040-erako ariketa horretan, fokoa jartzen balin badugu gazteetan, argazki hori ere asko aldatzen da. Eta hor, ezkerrean dakagun grafiko hori da, 15-24 urte arteko horietan, erdaldunak, ez, lehenengo zutabe hori, jetxiera oso handia dauka. Ez, bestean zutabe nagusia da, eta askogatik, aldiz gazteen artean zutabe hori txikienetako bada, hori bat, eta gero bi, erdal elebidun horiek dira oraindik ere proportzioan nabarmen handiagoak, baina bai nolabai gaitasun orekatua daukatenak, bai euskeraz, gaitasun gehiago daukatenak gaztelaniaz baino nabarmen handiagoak dira ere beste nolabait arabar guztien arteko argazki horretan baino. Hortaz, hala ere, nolabait, gaztelaniaren aldeko desoreka oraindikan gazteen artean ere handia da, baina nabarmen orekatuagoa. Eta hoi, proiekzio bat egingo bagenu, ba, horrek suposatzen den guztiarekin, ez? Bai,
ba, bueno, ba, zein izango den, o zein izan daiteken, ba, 20 urte barru, euskaldunen proportzioa oro har, baina baita ere, ba, hizkuntzen arteko oreka horretan emango diren edo eman daitezken urratsak edo, ez, euskararen alde eta bereziki erabilerari begira, ze azkenean profil horren arabera erabilera bera ere bai, askoz handiagoa izango da edo ez, ez? Elebitasun oreka horretan, ba, printzipioz euskararen erabileraren alde egingo luke hemen ikusten dugun argazki hori. Kasu honetan, ja, atxikimendua, jarrerak, iritziak, eremu horretara pasatzen naiz. Eta hemen ja datuetan baino gehiago bai, ideietan sartuko naiz. Hau da inkesta, iritzi inkesta bat, berez, neskerre daukadana uste dut, bere pentsalaria eta diseinalaria eta pixkat, lan nahiko sakon bat izan zen inkesta hau, euskararen bueltan, gero beste ba, lan potenteago baten parte izan zena, eta bueno, nik uste horrek, lan horrek datu eta informazio asko eta asko daukala. Bi argazki horok horrekarri ditut, batetik, ba, bueno, hemen bi hiru galderen arteko lanketa dago, lehenengoan daukazue, hori garrantzitsua litzateke Euskadiko biztanle gehienek euskara ikastea. Hor dauzkagu zutabe batean iritzi orokorrak eta bigarren zutabean 18-29 urte artekoak. Gazteak edo belaunaldi hori. Oro har, atxikimendua iritziak euskararen aldekoak dira, kasu honetan Arabako datua dira ere bai. Eta oso aldekoak, ez? Guztiz ados daudenak baieztapen horiekin, oso aldekotasun handia dago eta aldekotasun hori handitu egiten da gazteen artean. Eta ezkerre eskubian daukagun beste grafikoan ere bai, bi galderen arteko nasketa da, baina azkenean ze proiektzio egiten dugun euskararen inguruan, zer nahiko genuken. Eta kasu horretan, niretzat hor badago bueno, halako ideia batetik etorkizunean euskara gehiago nahi dugu eta euskara jende gehiena guztiak euskarak ezagutzea. Baina euskara gaztelanarien arteko, bi hizkuntzen arteko oreka bat ere bai. Bai? Hor, zutabe nagusia, kasu honetan erantzuna da, bietan egitea nahi du, euskara orain baino gehiago, baina nolai bietan. Ze ezkerrean dagoen aukera da, etorkizunean euskaraz bakarrik egitea nahi du. Eta orduan, aukera hori, minoritorio, txikia da, minoritorio balez, uneko hamar, buelta horretan dabil, gehiago gazten artean, biztanle orokorraren artean baino, baina nola bait, hor, nik esango nuke hizkuntzen inguruan kasu honetan ideologikoki elebitasunaren bueltan mugitzen garela. Eta zatu kasu honetan, ze segurazki eta bereziki gazten artean horria ja, salto bat ere badago eta jarda elebitasuna, baizik eta hizkuntza aniztasunaren inguruan eta gero aurrera sartuko gara horretan, ez? Baina nolabait hizkuntzen arteko errespetu, aniztasuna, oza hori dela apur bat gaur egun ideologikoki eta hizkuntzen inguruan mugitu beharreko markoa, nik ustea. Eta ideologikoki hori izanik nolabait markoa, gero ekintzetan ere gauzatzen da, ez? Eta kasu honetan, ba, Gasteizen aurre hezkuntza eta lehen hezkuntzako hizkuntza eredu ezberdinetan dagoen matrikulazio bilakaera. Hori ere ezaguna da, D ereduen aldeko autua oso handia da. Baina bat jartzearen, eta da berriro ere, ez? Buruetan dauzkagun ideia horiek ere bai pixkat gauza batzuk gauzitan jartzeko, dere duen aldeko autua oso handia da, baina oraindik ere iazko matrikulazio datuak hartuta eta aurre hezkuntzan 132, aurren 132a B eta A ereduetan dauzkagu matrikulatuta. 132a. Gaur egun 3, 4, 5 urte dauzkaten umeak. Eta horrek esan nahi den guztiarekin, ba hori, hemendik 2040ra oraindik ze realitate ukiko dugun gazte belaunaldi hoietan, ez? Ez badago lortzen beste A, B edo danalako hizkuntza ereduak euskalduntzea eta euskara maila minimo bat ematea. Eta ja, datuen saltsa honetan pixkat amaitzen joateko, erabileraren eremura pasatuta, kasu honetan, ezaguna da, 5-6 bueltan izan zen azkeneko neurketa, hizkuntza, osea, inkesta soziolinguistikoaren baitan, kale erabileraren baitan 5%aren buelta horretan
aldiz gazteen artean, bai batean zein bestean, erabilera altuagoak dira. Inkesta bidez jasotako datu horretan izango litzateke, 115eraino ere iritsiko litzateke, 16-24 urte bitarteko horietan, kale erabileran, eta hori ere hemen eta beste honetan ere ikusten dena da, batetik, geroz eta gazteagoak izan, geroz eta erabilera altuagoa dago, eta Araba eta Gasteizen artean, Gasteizen Araban baino pixkat txikiagoa da erabilera hori, bai datu orokorrean, bai gazteen arteko horretan. Bai, nolabait Araba apur bat euskaldunagoa da, hiriburua baino, naiz eta hiriburua 75-80 garen, ez? Baina hor saltu hori badago. Baina edozein kasutan, geroz eta gazteagoak, geroz eta erabilera altuagoa. Eta kasu honetan beste erabilera datu bat. Eta kasu honetan da, arrue ikerketa bada, bi urtetik behin ikastetxetan egiten dana, inkesta baten bidez edo, eta bertan neurtzen dena da, bueno, gauza ezberdinak, nolabait datu ebaluazio diagnostikoaren baita, no, akademikoak edo pixkate hezkuntzaren inguruko datuak eta jasotzen dira, eremu ezberdinetakoak, eta hor, aprobetxatzen dere bai, euskararen inguruko datu batzuk jasotzeko, eta saiakera egiten da, bi maila ezberdinetan, lehen hezkuntzako laugarren mailan eta DBH bigarren mailan euskararen inguruan datu batzuk jasotzen. Kasu honetan, simple-simple, izango litzateke ikastetxean ze proportzioan egiten den euskeraz. Hor ikusten duzue, 2011-tik 2017-ra lehen hezkuntzan 145-160 arteko erabilera, urteetan zertxo bait egin du gora, baina azkeneko urteetan hor mantendu da, eta DBH-en inkluso apur bat jetxi egin, 140-aren bueltan ibili da ere neurketa guzti horietan. Baina, kasu honetan erabilera hori gazteena da. Osea, LH4, 9 urte inguru, DBH2, beste 4 urte gehiago, 12, 13, 14 urte horietan, orain ez dut kalkulua egingo. Baina hortik. Esan nahi duena, aurretik ikusi dugun gazteen erabilera inkesta bidez ere jasotakoa 115aren bueltan da. Kasu honetan ikastetxean 140. Hau da, baldintzek sekulako eragina daukate. Hau da, kasu honetan, esan dezagun, eskola badela nolabait euskaldun batentzat leku babestu bat, ez? Egituraz eta funtzioz arnasgune bat. Eta kasu honetan gazte hauentzat ere bai funtzio hori betetzen du. Gero, hortik, badakigu, kalera, beste espazio batzuetara, beste testu inguru batzuetara aldatzen direnean erabilera hori bera egiten duela. Baina, nolabait, euskalduntze prozesu horretan olako guneek daukaten garrantzia eta nola eragiten duten beraien egunerokoan bakarrik erabilera datuak ikusita nabarmena dira, ez? Eta alde horretatik eta indako azterketa horretan egindako analizien bidez, batetik mailaren arabera faktore edo aldagai batzuk eragin gehiago daukate edo gutxiago, baina oro har batetik hizkuntza eredua logikoa den neurrian, bestetik erabilera eskolaz kanpoko jardueretan, etxeko erabilera, irakasleen erabilera haien artean eta txikimendua berikotasuna euskarari. Nik hemen bereziki jartzen dute harreta eskolaz kanpoko jardueretan. Zergatik? Batetik ikusteko orden horretan zelako garrantzia daukan, ze nolabait eragina edo garrantzia orden horretan, hor agertzen den orden horretan agertzen delako estadistikoki, adinean gora eginala gainera lehenengo faktorea edo izatera iristen da, eta uste dut dela gainera kasu honetan eta gaztei begira oraindik ere eragiteko eta aldatzeko gehien daukagun eremua. Hau da, eskolan, oraindik gauza asko aldatu daitezke, bereziki hizkuntza ereduak, eta bar, baina nolabait, aisialdia, eskolaz kanpoko jarduerak, eta bar, gaztei begira, gero, helduekin beste historia bada, baina gaztei begira, oraindik gauza datuak eta erabilerari begira, eragiteko, nik uste dut, esparru nagusiena, ez bada, nagusienetako bat badela. Eta hori lotzen dut, hasieran eman dudan datu horiekin, ez, elebitasun eredu hori, hau da, euskaldunak bai
baina gaitasun gehiago gaztelaniaz, hori orekatu daiteke, nire ustez, bereziki aisialdian eta eskolas kanpoko jarduera guzti horietan dagoen eskaintza eta egiten den lanaren bidez. Bai, nolabait, nire eskemaren arabera ulertzen dut eskolak euskaldun du egiten duela, baina euskalduntze horri erabilera pasatzeko bereziki aisialdiko esparru guzti hori ba, lantzeko daukagula. Vale, eta nire atala amaitzeko, gero puntu honetan Iñaki garatuko duelako gehiago, hemen zertzela da batzuk, ez? Eta aipatzen dugunean 2040erako zer irudikatu dezakegun, nire ustez, esan dut, nolai marko ideologikoa hizkuntzen inguruan, elebitasunetik hizkuntzan istasunera mugitzen garela, eta niretzat hizkuntzan istasun horrek baditu hainbat ertz edo, ez? Eta hemen labur-labur ideia batzuk horren inguruan hausnartzeko. Horretaz hitz egiten dugunean askotan migrazioak etortzen zaizkigu burura, eta kasunetan hau da Gasteizko bilakaera, jatorriaren arabera, aldaketa nagusia da, hori ikusten duzu, goiko zera hori da Araban jaiotakoen proportzioa, aldaketarik ez da egon, 2000 batetik 2008 batera, 56, 54, oza hor ez da aldaketarik egon, eta bereziki dagoena da, estatuan jaiotza zeukatenak, horiek beruntza joan direla, eta nolabait ordezkatuak izan direla, estatutik kanpo jaiotako hoiengatik. Horrek esan nahi den guztiarekin, eta hori da eskuinean daukazuten grafikoa. Hor, lehenengo bi marra horiek, horia litzateke Hego Amerikan jaioterria daukatenen proportzioa, eta bigarren lehenengo marra, dependeze momentutan, Magrebeko herrialdeetatik etorritako pertsonak, o, bizilagunak. Hor, krisiak ere ikusten da, depende, ez, egoera ekonomikoak bereziki Hego Amerikatik etorritako hoiengan eragin gehiago eduki duela, Magrebetik etorritakoengan baino. Eta hori ere, nik uste dut, proiektuei begira garrantzitsua dela. Baina garrantzitsua da ere kontuan hartzea jatorri hoien artean eta hizkuntzari begira eta kulturari begira guregan ere ze eragin eduki dezaken eta hoiei begira, ba hemendik ere ze harrerak eta ze gauza kontuan hartu beharko genituzke. Azken finean kanpotik datozen hoiek hizkuntza batekin eta kultura batekin datozelako eta ezberdina da Hego Amerikatik etortzea, hemen hau Gipuzkoako lan baten datua da, baina kontuan hartuta hemen ze jatorri dauzkagun, ba gehienak gaztelania ekarriko dute. Horrek hizkuntzen inguruan beraiek ere ona iritsitakoan eduki dezaketen pertsepzioei begira eragin badauka, edo arabiera, ez, tamasiga edo beste Magrebeko beste hizkuntza batzuk egon daitezkenak ere bai, horiek ere badaude eta berriro diot, nire ustez hemen hizkuntzen inguruan badakagu naiz eta elebitasunaz eta hizkuntzan istasunaz hitz egin, oraindik ere eta datu gehiagotan hauetan ere begiratuta, oso ikuspegi elebakarra. Hizkuntz baten hegemoniaren inguruko ikuspegia eta esan nahi dut. Hizkuntzak ikasteko orduan ere bai hizkuntza bakarra ari gara ikasten. Eta hau da gazteen datua. Gazteizko lan horretan aipatu da 180 gure gazteen 180 Gasteizen eskolas kanpoko jarduraren batean dabil, eta horietatik 120 hizkuntza bat ikasten ari dira, baina hizkuntza hori ingelesa da soilik. 120 hori akademietan eta holakoetan daude, atzerriko hizkuntza bakarra, ez? Eta horretaz ere nik uste dut hausnarketa bat ere beharko genukela. Kontuan hartuta adibidez, gaur egun Gasteizen zenbat hizkuntza dauzkagun eta ze proportziotan eta bar eta bar, ez? Orduan hizkuntzen inguruko begirada hori ere, hizkuntzan istasunaz eta kulturan istasunaz hitz egiten dugunean, gero praktikan ba, beste kontua da. Eskuinean dagoen grafikoa, da azkeneko urtean publikatuta dauden tesien hizkuntza proportzioa, EH1, ze hizkuntzetan aurkeztu diren tesi guzti horiek. Euskera 111, gaztelania 136, 152 ingelesez. Hau da, hizkuntza anistasunaz eta globalizazioaz eta hitz egiten dugunan, ja ez da soilik jatorri ezberdinak. Bada ere, guk ze harreman dauzkagun beste hizkuntza batzuekin, guk geuk ze produkzio maila daukagun,
eta kasu honetan beste datu batzuk turismoari begira. Ze turismo mota iristen den Euskal Herrira, eta horiek ere ze hizkuntzarekin iristen diren, ezkerreko grafikoan hor agertzen den zutabe nagusia Frantziatik eta Komeia artean jartzen du, ze horietatik asko segurazki iparraldekoak izango dira, Donostira mugitu direnak, eta bueno, holako datu saltsa batzuk ere egongo dira, baina, eta hau ere erlatiboa da, ze pandemia garaian hartutako datuak dira eta horrela, baina, bueno, da, ideia hori botatzeko, ez? Turismoak Euskal Herrian zer egin daukan, ze hizkuntzarekin iristen diren, eta guk ere, ze hizkuntz tratamendu egiten dugun turismoaren aurrean. Ez, euskera nun posizionatzen dugun, kontuan hartzen dugun, ez dugun hartzen, ze harrera egiten diogun, ez bakarrik Euskal Herria bizitzera datortzen denari, baizik eta baita ere Euskal Herria ezagutzera datorren horri, ez. Eta berdina guk bidaiatzen dugunean, ba, nora ari garen bidaiatzen, eta han beste leku batzutera guazen ere bai, ba, hizkuntzeekin ere, ze tratamendu daukagun. Eta gero hau, azkeneko urtean bereziki asko landu den informazio datu batzuk, pantaila euskeraz, bai, ze konsumitzen dugun, hemen ere ezaguna, ez? Plataforma ezberdinek gaur azkeneko urtean dauki duten bilakaera, esponentziala, eta guzti horietan euskerak ze presentzia daukan, ze konsumo egiten dugun, ba, kontu ezberdinak. Orduan, guzti hori niretzat bada ere globalizazioa, hizkuntzan istasuna, oza, hizkuntzan kudeak eta tratamenduak, ba, bueno, nik uste 2040ra begira, ba, ja dagoeneko urrats 2000-tik esango nuke, horretan etengabe ari garela ba, kudeak eta bat egiten, niretzat segur, gabezi asko dauzkanak, baina hori dela nolabait estenarioa, ez? Estenario horretan mugitzen gara, ona ez dugu ekarri, baina hor ere badaude, ez, itzulpen gintza automatikoak, hor ere urratsa handiak eman dira azkeneko urteetan, eta horiek ere bai guretzat nire ustez aukerak eta arriskuak sortzen ditu, baina uste dut hizkuntzen eta big data eta mundu digital horretan ba, vanguardia Euskal Herrian badagoela neurri handi batean, bereziki hizkuntz gutxituentzat, eta arriskuak dauden bezala aukerak ere baduela, eta asmatu beharko genukela ere aukera guzti horiek esplotatzen, ez? Euskeraren eta euskalduntzearen mesedetan. Eta nire parte da. Teknologiko saldatu bai, igual. No, eta ez da. Guba guaz. Ez ez, broma da, eh? bueno, Asierrek marrastutako panorama mundu mailan kokatu behar da, ez da. Askotan euskarari bakarrik erreparatzen diogu, edo bereziki euskarari, eta zorionez, esango nukenik, ez gara munduan halako egoeratan gauden bakarrak. Datu batzuk ilustratzeko, munduan 6.000 bat hizkuntza, zaila da zehaztea zenbat, batzutan hizkuntza diferenteak ote diren, edo familia bereko hizkuntza bera, edo, bueno, edo aldaera diferenteak familia berekoak, edo eta elebakartasuna da salbuespena, ze hizkuntza bat baino gehiago erabiltzen den herrialdeak ugariak dira. Salbuespena gertatzen da, bueno, kontzeptu politiko baten eskutik estatu bat, nazio bat, hizkuntza bat, eta errealitatea benetan horren kontra ba, hitz egiten du, ez da, errealitateak. Elebakartasuna salbuespena da munduan barna. 6.000 hizkuntza horietatik 12 hizkuntza bakarrik dauzkate 1.000.000 hiztun baino gehiago. Eta horietan daude txinera, ingelesa, indiera, espainera, frantsesa ezagunenak, ezta. Horrek esan nahi du beste hizkuntza asko eta asko hiztun kopuru txikiak dituztela. Eta 6.000 hizkuntza horietatik ia 600 batek edo dauzka nolabaiteko aitortza ofiziala edo formala. Eta hori funtsezkoa da, batetik prestigiorako, hizkuntza horien prestigiorako, hiritarrek, bueno, gure hizkuntzak, ba, zea legedian eta erabilera publikoan, eta ba, besten da, eta orduan prestigiorako, eta iraupenerako. Eta UNESCOren balantzean nola baita esateko, 143 desagertzera
edo desagertzeko arriskuan dago, ezta. Zergatik galera, zergatik hizkuntza askoren galerak? Bueno, arrazoi politikoak, kolonizazioa garai batetik betidanik mundua existitzen denetik esango genuke, erromatarra, grekiarrak, frantsesa, espainiarra, gerrak, deportazioak, adibide eguneratuak dauzkagu, hizkuntzak tarteko, hizkuntza politikak, lehen esan bezala, estatu bat, hizkuntza bat, eta bueno, horren arira etortzen den formalizazio, formalismo, egituratze linguistiko guztia, ezta. Globalizazioak ere jokatu egiten du. Herrialde isolatutak izan ezkero, lehen aipatutako anistasuna eta kontu horiek leku gutxiago daukate, ba, itse egingo dira bizpairu hizkuntz, baina bueno. Globalizazioaren eskutik datorren irudia ere, eta irudia da berdintasuna. Black Friday ospatzen da hemen, eta lako kontu asko, ez da. Osea, jotzen dugu berdinak izatera, eta baita hizkuntza mailan ere, eta claro, hizkuntza handien mesedetan jokatzen du globalizazioak, ez da. Demografikoki ere badaude, ba, jaiotze tasaren berakadak, gurean hori oso nabarmena da, barne kanpo emigrazioak, hasierrek epatu bezala, kontroli gabeko urbanizazioa, adibidez, ba, hueman dauden udalerrien kesketako bat, da, erekuntza berriak egin ezkero, nortzu joango dira horretara bizitzera. Eta ordura arte herriko harremanetan gehienetan euskaraz funtzionatu den bezala, hemendik aurrea kanpotar berri batzuk eta guk erderaz bakarrik dakigunok zer, eta hori erreala da, ez da asmakeria, eta arrazoi sozioekonomikoak, mendekotasun ekonomikoa. Ze kurioso, ez da, mundu mailan nagusitzen direnak, agintzen dutenak, aberatsenak direla, ez da, kurioso, ez da. Gizarte bazterketa, da, kontrapuntua, ez da. Prestigiorik eza, oza, pobrea bazara ez duzu prestigiorik. Da, orduan zure hizkuntza ere, zure kulturak ere ez, hildo beretik doaz danak. Askotan nahaztuta ematen dira eragin mota hauek, eta ondorioa da sentimentu negatiboak agertzea, autoestimarik eza, komunitateko hizkuntza uztea, ba, garai bateko 20. mendira arteko baserri giroko hainbat lekutan, ba, ez transmititu hizkuntza, seme alabei, irira badoaz, eta nor izango badira, ba, gaztelania, garai hortan, hegoaldean, eta bueno, dinamika horiek mundu mailan ere gertatzen dira. Harregarria da, ze antzekotasun dagoen parametro hauetan guztietan hizkuntza komunitate ezberdinen artean. Gerrakoa izan daiteke egoera puntualagoak, baina globalizazioa, joera demografikoak, baldintza sozioekonomikoak, hoia da unibertsala, nola baita esateko. Orduan transmisioa eta eteten da, eta claro, belaunealdien arteko transmisioa eten ezkero, ba, agur hizkuntza, ezta. Hizkuntzaren erabilerarako oinarrizko baldintzak. Hemen, bueno, hor badaude borobil bat, eta borobil hortan daude hiru zati. Norbanakoarena, maila makrosoziala eta maila mikrosoziala. Norbanako mailan, bueno, hiru zati horiek elkarri lotuta eta elkarri eragiten diote, ez dira solteak. Norbanako maila, hizkuntza gaitasuna eta gaitasun erlatiboa, lehen Asierrek aipatu bezala, gaztelaniaz hobeto moldatzen bagara euskaraz baino, naiz eta euskaltzale euskaldun izan, batzutan erosotasuna tarteko, ba, motivazioa, dudari gabe,
euskaldun peto-petoa izanik gure hizkuntzak ez duela balio pentsatzen badugu, ba ez da gaude motibatuta erabiltzeko, ezta. Maila makrosozialean zer? Gizarte babesa, lehen aipatu dugu mundu mailan 500-600 bat hizkuntzek daukatela nolabaiteko marko legal babeslea edo bultzatzailea, ba, horrekin batera gizarte babesa ere. Estatus juridikoa izango litzateke marko hori, baina gizarte babesa euskalgintza gure kasuan hori ezinbestekoa da. Marko huts batek ez du hizkuntzaren alde lanik egiten. Eta hori ari da gertatzen adibidez neurri batean Bolivian, ba hizkuntza anistasuna onartuta dagoela lege maila askotan, baina komunitatea aktibatu gabe da. Ez erabat, baina bueno, ez dago erabat aktibatuta. Hizkuntza politika, ze bai, markoa bai, baina gero eragin behar da. Eta horretarako hizkuntza politika, diseinuak eta interbentzioak eta holan, ezta. Eta maila mikrosoziala, zer da maila mikrosoziala? Ba, lehen Asierrek aipatzen zuen LH-ko umeak lotuago daude eskolara, DBH-koak ja beste harreman bat daukate aisialdiko ekitaldietan eta beste, orduan horretan gauzatzen da hizkuntza. Jakin baldin badakigu, baina baldin bagaude egoera erdaldun batean, ni ikasle nintzenean unibertsitatean ez egon euskaladarrik. Euskaldunak izan da ere, dena funtzionatzen zuen erderaz. Eta euskaldunak egon bat zeuden. Eta bueno, gure artean egin genuen nola baiteko idatzi gabeko paktu bat, gure artean euskaraz funtzionatzeko eta euskaraz bultzatzeko, ezta? Baina hori, egoera formalek markatzen dute erabilera. Baita gizarte arauak, ohitura. Hemengo ohitura da ez ezagunari euskaraz erderaz egitea. Katalunian ez. Katalunian katalanez egiten edo egin dezakezukete kaletik lasai asko. Idatzi gabeko arauak dira oso importanteak eta euskaraldiak eta horren alakoak aldatzera bideratuta daude. Egin euskeraz, ez ezagunei ere eta bueno, harreman sareak. Hasierrek aipatzen zuen Gasteizen euskaldunen pisua kuantitatiboki handia da. Proporzionalki arabakoa baino txikiagoa, baina euskaldun arabako euskaldun gehiena Gasteizen daude, ezta. Zer gertatzen da? Erdal harremanetan banatuta, sakabanatuta daudela euskaldunak. Orduan ba ezin da erabili. Baldin badaude hiru erdaldun eta bi euskaldun, erdaz funtzionatzen da, taldetxoan kuadrilla izan, lantaldea izan edo berdin da, ezta. Bueno, hizkuntza politika eta hau Jon Sarasuari lapurtu diot. Jon Sarasuak komentatzen ditu euskalgintzan edo euskarak zen olako heldulekuak dauzka. Bueno, famili transmisioa, hezkuntza, helduen euskalduntze eta alfabetatzea, hoiek ezagutza mailan eragiten duten hiru eremu edo agente edo egoera importanteak dira. Gero badago korpusa zaindu eta berasteko premia eta hiztegi berriak eta bueno, euskal kultura, horrengo saioaren leloa, edabideak, hemen badauzkagu ordezkariren bat, tokian tokiko euskarazko edabideena, baina claro, halako edabideak gutxi dira erdal edabideen parean, ezta, baina helduleku importanteak dira. Gero eremu digitala, teknologia berriak eta Asierrek esan bezala, lan mundua, eta horretan bueno, alegin berezia egin behar da. Zergatik? Gure gizartean, gure gizartearen ardatza eremu sozioekonomikoa da, dirua, bizimodu erosoa. Orduan eta hor Maialen Lujanbiok hemengo korrikaren azken saioan bota zuena, ezta.
euskara ba, motorrean edo ez dakit ze hitz erabilizun txertatu behar da. Bai, eta gizarte honen motorra da ekonomia. Orduan lan mundua oso importantea eta aisialdia. Aisialdia lehen hasierrek esan bezala, ba, osagarri hezkuntzatik euskalduntzen diren umeentzat eta hori. Ta gau eremu hau guztiak aktibatzeko zer daukago? Daukago gizartearen aktibazioa eta euskararekin hori tradizionalki oso importantea ari da izaten eta horregatik oso importantea dira hau bezalako saioak gogoeta pizteko, gogoeta bultzatzeko eta hori, ezta. Kontakizuna, errelatoa, gure hizkuntza importantea da, bai ala ez. Ez, antzineko kontua dira, edo etorkizuneko hizkuntza izatea nahi dugu, eta zergatik, ezta? Errelatoa, importantea, diskurtsoa. Eta erakundeen elkarlana, erregintzakoak izan, edo euskalgintza instituzionalekoak izan, elkarlana. Eta gaur egun azken hamarkadetan ikuste horretan aurrera pauso izugarriak ari garela ematen positiboki herrialde honetan. Eta hori aipatzen dizuez aukera izaten dut konparatzeko ba beste hizkuntza komunitateko egoerak eta leginekin eta baldintzekin eta haiek harrituta daude hemen egin diren aurrera pausoekin. Harrituta eta ez gara horretaz jabetzen. Eta importantea da horretaz jabetzea gure autoestimoa ere pixka bat pizteko. Beti gaude, ba, gutxi, atzetik, oaindik, ez dakiz zer, horra pauso izugarriak ari gara egiten. Eta bueno, maila hortan horra pauso kontuetan daude hizkuntza politikak, euskara sustatzeko ekintza plana, orain arte indarrean dagoena, eta justu orain berritzen eta planteamentu berri bat egiten ba, lanean hasi dela, ezta. Eta hemen badaude ba helburu estrategiko batzuk ikastea, ezagutza, jabekuntza, erabilera eta elikadura. Ba, edabidea, kultura, teknologia berritako instrumentuak, zinea euskeraz, elikatzea, ezta. Eta bi zeharlerro, motivazioa eta zabalkundea. Motivazioarena hori da arazo unibertsala. Eta gaina esan esaten dizute beste komunitateetatik. Jo, gau, eske gure komunitatean gaztek ez dut ikusten, esaten dute antzinekoen kontua, adinekoen kontua, jakin bakite, baina nahiago dute ba, tesiekin, tesi akademikoekin bezala ingelesez egin edo gaztelaniaz egin. Bueno, eta nik uste gaur egun hemengo gazteekin antzeko egoeran egon gaitezkeela. Gero badaude helburu estrategiko batzuk, bai famili mailan, irakaskuntzan, euskalduntze alfabetatzen, bueno, ez dizkizu eta hauek zehatz mehatz aipatuko, baina bueno, diseño, hizkuntza politikaren diseinua, nik uste egokea dela, horren errebisatu behar da, hori beti gertatzen da plan eta planteamentu guztikin, abian jarri eta hortik urte gutxitara, ba, berregin behar dira, goera aldakorra delako. Eta ba, baita sensibilizazio aldetik edo euskararen zabalkundea, presentzia izatea euskarak, gure Euskal Herriko mugetan, eta baita kanpoan ere, nazioarte mailan ondo dago proiektu bat izatea. Aurrera egiteko estrategiak. Badago nazioarte mailan ba, hizkuntzen aldeko aldarrikapenik edo eta zertan oinarritzen da. Bueno, ba, hor daukagu UNESCOren kontua, ezta. Eta UNESCO 2019an las lenguas indígenas. Indígenas hori guri pixkate lekutan gelditzen zaigu,
Bueno, baina azkenean guk ere entzun izan dugu askotan euskalduna garela Europako azkeneko tribua, ezta? Orduan nik uste hor nonbait hain desegokia ez dela, ezta? Eta bueno, aitortza bat egiten zioten lekuan lekuko hizkuntzei importanteak direlako bilakaerarako eta pakerako eta ba adiskidetzarako edo, ezta? Kontuan izan behar dugu komunitate batek eta horretan sartzen da Maslowren piramidea. Modu figuratiboan aplikatu daitekena. Maslowren piramidea zer da? Behar ditugu elikadura, osasuna, funtsezkoena bizi irauteko. Baina hori berdin animaliek edo guk, ez da? Gero behar dugu ja harremanak, sentimentuak hasten dira, kultura, ez dakiz zer, eta piramideen igoala, ba, sormena, eta arteak, eta kultura, eta ez dakiz zer. Eta gero, horrekin osatzen da pertsona baten izaera. Eta pertsona baten izaera ez da bakarri betetzen tripa betetzearekin, eta osasuntxu egotearekin. Hori oinarrizkoa da, baina pertsona garatu bat izateko dana garatu behar da. Eta hizkuntza komunitateekin beste horren beste gertatzen da. Hizkuntza komunitateek dimentsio edo maila horietako dimentsioren bat galdu ezkero ez daude osatuak. Eta UNESCO horregatik aipatzen du. Las lenguas desempeñan un papel crucial en la vida cotidiana, no solo como instrumento de comunicación, evidente, educación, integración social y desarrollo, sino también como depositario de la identidad, la historia cultural, las tradiciones, la memoria. Las lenguas de todo el mundo siguen desapareciendo. Ala ere, ezta? Eta horregatik, 2019an, el año internacional. No solo para beneficiar a las personas que hablan esas lenguas, autoestimua, aukera, diren bezalakoak izaten jarraitzeko, baita ere diversidad cultural de nuestro mundo. Tamen hizkuntza ekologiaren planteamendua ez da. Landaren iraupenarekin, animalien iraupenarekin, kezkatzen badara, nola ez gara kezkatuko komunitateen eta pertsonen izaeran hain garrantzitsua den elementu bat, ezta? Eta horri heldu behar zaio modu unibertsalean. Hau da, mundura eta globalizazioari begira dauden sektoreak ere jabetu behar dira ba errebekatzen direla ekologia mailan, planteamendu tradizionalean, ba landaren, animalien bizeropena, planetaren osasuna, eta dakiz zer, eta horretan ere hau txertatu behar dela. Orduan, planteamendu global batetik ikusita ere, elementu hau importantea izan daiteke. Ez bakarrik euskaldunak, euskaldun garelako, baita ere, euskaldunok planetaren aberastasunetako bat gure eskuetan dagoela. Talde hortatik zaindu behar dugula, ezta. Ta horregatik UNESCOk ba hamarkada hau, ja hasita duen hamarkada hau izendatu du el decenio de las lenguas indígenas que se centrará en los derechos humanos de sus hablantes, eta se moduz denbora. No sé, ya está. Bai. Bai, bueno, hemen eskematxo bat globalizazioa ezkerretarantz doa, anistasuna suntzitzera, eta hemen daukagu, gero hemengo rektanguluan, euskal gintza, instituzionala, herritarra, goien bide batezko euskal gintza, hau da, planteamendu teknokratiko bat, enpresa batek euskara sartzen du, hortik ba, mozkinak ateatzeri baldin baduzka adibidez. Bueno, euskararen alde lan egiten du, baina ez konbentzimendu eta baizik eta planteamendu teknokratiko batetik. Hala ere, ba, kontuan hartzekoa da. Bueno, ba, horre guztiak, halako dinamika guztiak eta gizartearen aktibazioa
ba, erdigunean jarrita, horre guztiak euskaren etorkizun osasuntsurantz edo ez larriagorantz bidera gaitzak ez da. Eta bukatzeko nire aldetik esan, bueno, euskaren kezka, dinamika, lana, ez dagoela isolatuta. Hemen gizarte mailan badago planteamentu berritzaileak eta elkarri eskutik heldu behar diotenak. Ezin da batetik feminismoaren alde egin eta hizkuntzak ahaztu, edo hizkuntzaren alde egin eta feminismoa ahaztu, ezin da ekologismoa bazterrean utzi eta beste azke eskatu, ez. Gizarte hobe baten sinisten badugu, ba, bueno, harremanak ehundu beharko dira hainbat dinamika ezberdinen artea eta kezka partekatu. Halakoak globalizazioaren aurrea, ba, halako estrategiak ezinbestekoak dira, bestela globalizazioaren eragina eta indarra izugarria da. Eta bueno, nire aldetik besterik ez. Ba, pasa. Bo, eta amaitzeko ja, da pixkat, ez, hasieran eskatzen zitzaigune ariketa hori, ba, halako jolas moduko bat, ez? Hor dagoena da bi proiektzio. Kontuan hartuta orain arte euskalduntze edo prozesu horretan 81etik dauzkagun datua kontuan hartuta, ba bueno, zein izan daitekeen bilakaera hori hurrengo 20 urteetan. Lehenengo grafikoan dagoena da besterik gabe datua ditun 40 urte hauek kontuan hartuta zein izan den joera, zein izango litzateken. Urte guzti horietakoak, eta bigarrena litzateke pixkat okerragoa soilik hartuta azkeneko 20 urteetako joera. Hor, ez, lehen aipatu dugu, hor, bueno, joera hori edo frenatu egin da apur bat, eta hortaz jarraituko luke igotzen, baina lehenengo grafikoan daukaguna da erdaldun elebakar horien proportzioa, beste hainbestekoa izango litzateke elebidunena. Eta bigarrenean, oraindik ere 20 urte barru, bi hoien arteko distantzia oraindik egongo litzateke. Inakik bota duen guzti hori kontuan hartuta, hori da apur bat ariketa, ez? Nola eragin dezakegun, ja ez errealitatea 20 urte barru, eskerreko grafiko horren isla o antzekotasuna ukitzeko, ez egin inkluso hobea izan daitekela, ez? Depende zer egiten dugun azkenean, ba, bueno, gure esku dago, gure esku, erakunden esku, aktibazio horren esku, ez? Inaki bota ditu hor elementu asko daude, ba, bueno, ba, azkenean hau jolas bat da, baina dira eszenario posibleak, ez? Eta eszenario posible horiek, gaur egun gauden bezala jarraitzen balin badugu, eskuineko grafikoaren antzekotasun gehiago ukiko du, 80-2000 arteko bi hamarkada horietan egiten dena, nolabait horren besteko egiten balin bada, ja ez da eskerrekoa, baizik eta berez emaitzak hobeak izango lirateke oraindik, ez? Osea, 20 urte horietan egon ziren emaitzak eta egon zen euskalduntze maila, ba bueno, ez, adin bat daukazutenok, ni baino asko hobeto jakingo duzue, baina ze aktibazio soziala, ze euskera zerrekin lotzen zen, askatasunarekin, ez dakit, ez? Ba, beste testu inguru bat zen, ba, holako testu inguru sozial bat hortuko bagenu, ba, segurazki oraindik emaitza horiek inkluso hobeak izango lirateke, ez? Horretarako, ba, bueno, Iñakik kontuan hartu duen guzti hori, ba, guzti horretan eragin beharko da, ez? Baina zenario posibleak, ba, bueno, hor bi posible daude, orduan orain ariketa da, nola hobetu inkluso hor agertzen den hori, ez? Bueno, ba, orain tarte laburtxo bat zabalduko genuke galdera edo zalantzetarako. Beraien, ba, bueno, egin dute aurkezpen bakar bat izatitan banatuta. Eta badaukagu tartetxo bat, nahi izan ez gero galdera txugotatzeko edo zalantzak argitzeko. Beraz, eskualtatzen bauzue, norretek izan nahi badu, edo bere iruzkinak egin, edo dena dalako, ba, orain txera tartea. Zortzirak arte, bueno, pizka gutxeago 10 minutu, edo, bueno, segun ze ateratzen da.
hausarten momentua da, gero ja besteak animatu egiten dira. Hausarten edo lotxagabeena. Ezkerrik asko inak eta azier, egin dugu zuen azalpen agatik, eta zuen adeitza. Interesgarria. Enbapadea sortu zaizkit, baina, bueno, hiri helduko dietatik bat. Momentu batean esan da, zakizietako zen uste eta sehaztuk esan duzula, de ereduar eskuntzari buruz eta eskolari buruz hitz egin duzunean, esan duzu, bueno, zenbat egun duen gora de ereduaren autua. Eta esan duzu, autua. Eta nire zalantza da, autua da, edo autukonstientea da, ez? Horrek, ze eragin duen gero benetan, bueno, persona horiek, aurro horiek, familia horiek, euskararekiko daukaten atxikimenduan, eta gero horrek daukan noski, ba, erabileran, eta ba. Hori batetik, eta gero, neurri bat baita ere zer ikusia du hurrengo galderarekin, eh? Gazteen motivazioak batu duzu Iñaki, eta horri, nola eman astindu bat horri, ez? Hori, segurenik, bueno, ba, euskal gintzen, ba, presente dago galdera hori, eta ze badaude mundu mailan gazteak aktibatzen dituzten zenbait kezka gai, ez? Bai, justu hori izan dituzunak, larrialdi klimatikoa edota berdintasuna, feminismoa, horiengatik gazteak kentsa detzen dira eta kaderez detzen dira eta dela berroi egun euskal gazteak ez dut ziren euskaren alde kaletara, eta hori za hori gertatzen, ez? Nola egin hori ezakit du mailan hizkuntza gutxituen alde edo gure gizartean hizkuntza gutxituen alde gure kasuan euskaren alde. Horren inguruko hausnarketak nondik doa zen momentu honetan. Bueno, hizkuntza ereduen kontuan, nik uste badagoela autu bat. Eta lotuko nuke prestigioari. Nola, prestigioari, euskararen erabilgarritasunari, lan bat lortzeari begira, eta bar, eta bar. Eta berez, familiek bai, neurri batean behintzat, bai egiten dutela, autu bat, deredura eramaten dute, dituztenean umeak, eta bereziki, hiriburuetan, herria handietan. Ze beste leku batzuetan, aukerare ez dago. Ez, gaur egun, eskola bakarrak egoten dira leku askotan, deredu baga bakarri dago, eta listo, hori da dagoena, eta jazta, ez? Baina aukera dagoen lekuetan, deredua izatea nagusi, nik uste dut, badela horren islada bat. Beste goza bada, eskola zer espero dugun, eta hortaz, abiez, lehen emandako datu hori, ez? Ingelesa ikasteko, segurazki, familiek ez dut espero, ingeles maila on bat lortzea eskuntzan, eta horregatik akademietara jotzen da neurri handi batean, horrek ere prestigioa edo horren erabilgarritasuna edo ez, baduelako, aldiz, esango nuke, familiek bai espero dutela, umeak dereduan euskara ikastea. Gero, realitatea beste gauza bada, baina espero, hori espero, eta horregatik, nolabait ez da, gero, eskolatik kanpo ere, ba, ume bat, euskaltegi batean ikusten adibidez, ez? Orduan, nik uste dut hor, badagoela apur bat joko bikoitz hori, ez? Eta, baina berez, dereduaren aldeko hori neurri handi batean bada autu bat, kontua da gero gehiago ere ez dela egiten, eta hortik kanpo ere ez dela egiten, neurri batean euskalgintzako mezua ere izan delako ondo goaz, eta hori lotzen dut gero bigarren galderarekin gazteena, ez? Kezkarik ez dago, eta nik askotan paralelismo hori egiten dut bere garaian egindako beste ikerketa bezain kontuarekin, feminismoarekin. Orain dela 10 urte, nik hemen Gasteizen bertan egindako elkarrizketa batzuen bueltan, ezkertiar progresista ziren emakume gazte batzuei, ez zuten inungo kezkarik, orain dela 10 urte. Eta beraien diskurtsoa zen, gu gure amak baina asko hobeto bizi gara eta eskubide asko gure ganatu ditugu eta bar, ez? Eta 10 urteko epean realitatea beste bada, ez? Esango nuke euskalgintzari gaur egun neurri batean falta zaiguna hori da eta gazteak gehiago edo gutxiago aktibatzea horrekin ere badugula lotura hori, ez? Esango nuke oro har hezkuntzan jarri direla esperantza guztiak. Gaur egun, nahiko zabalduta dago, ba hor, badakagula ja, dagoeneko arazo bat mai gainean eta horri erantzun bartzaiola, baina egoeraren ondorio ere bada, ez? Nolabait ideologia edo ez, ideia hori eman izana, ba, eskuntzatik, bideratuko dugu eskualduntze guztia, eta listo, ez? Eta horrein dikan horretan ari garela. Eta, bueno,
ez naiz gehiago liatuko ni. Bai, bi galdera elkarri lotuta daude neurri handian, ezta. Azken finean de ereduan izan da ere familien gandik ez badute atxikimendurik pizten euskararekiko eta hori askotan horrela izaten da, ez dut esaten kasu guztietan, eh? Baina garai batean de eredua minoritarioa zen eta orduan horretara seme-alabak bideratzen zituzten familiak ziren euskaldun akaso ez, araban euskaldun gutxi, euskaltzaleak eta euskarekin konpromisoa zirkatenak, orduan ba, importantea da eta gaina umeek errez ulertzen dute, nik gaztelaniaz egiten dizut euskeraz ez dakidalako, baina mengo hizkuntza importantea eta zuek ikasi eta ez dakiz zer. Eta gero euskaren aldeko jaietara joan eta bueno, giro hoietara edo aisialdeko saioetara edo udalekutako euskeraz eta ez dakiz zer. Gaur egun askotan udalekoak ingelesez. Familias eta ez da nire kontua, eh? Hori ikerlan kualitatibo baten eskutik eta irakaslek esan da. Irakasle askoren kezka da, guraso askoentzat ingelesa baino ez dela existitzen. Ba, euskara ja ikasten dute, gaztelania, por supuesto, ingelesa. Garai batean, bueno, a ber, euskaren aldeko edo eraman udalekutara edo egin hau edo ez dakiz, ingelesa. Orduan, claro, nola motivatuko dira gazte horiek, ja, ume izatetik gazte izatera, hizkuntzarekin, euskararekin, beraien ingurunearen parte handiena, ba, beste hizkuntza boteretsu horren alde jokatzen bada, ezta. Bueno, ba, orduan, claro, hor dago gakoa, baina ez hemen motivazioa, nola motivatu gazteak, ezta. Ba, hori da kezka unibertsala. Eta horrekin gabiltza bueltaka batzuk, zer egin horren aurrean. Eta bueltaka modu proaktiboan, zerbait egiteko asmotan. Bueno, momentuz honeaino. Bai, nik irudikatu nahi dut gazte horiek 2040garren urte muga horretan lanean arituko direla, familia bat osatuko dutela eta hainbat lan eremutan ere arituko direla. Ez dut uste guztiek irakaskuntzan arituko direnik, ez? Orduan, nire galdera da, irakaskuntzan eman den bilakara hori euskararen alde, bai, ikusten dugula faltan dela lan munduan, lanbide heziketan, adibidez, eta nik ere ikusten dut gasteiztarrak landa eremura ere egiten dutela salto, bai? Eta landa eremu horretan, bigarren etxea izan da, edo beste familia, eta hor eman dira horrelako aurrerapen izugarriak. Zaldundoko egoera adibide bat besterik ez da, ez? Orduan ez dakit ze argazki aldugun edo alduztuen zuek aurreratu, bai, ba ez dakit, osakidetzan edo ze de ereduan ikasitako ikasle horiek mendik 20 urtera arituko dira lan eremu ezberdinetan eta zein izango den erabilera. Galdera oso. Nik bere momentuan datu guzti hauekin hauek aztertzen egin nuen halako ariketatxo bat, ez? Zensoko datuak hartuta eta belaunaldi bakoitza nolai jarraituta, datuak ditugun 50, 40 urte hauetan.
Eta hor ikusten nuena zen, adibidez, ba, nire belaunaldia edo ni baino nagusiagoa diren hoietan, denborarekin proportzionalki euskera galtzen zutela. Hau da, irurogeita hamargarren hamarkadan jaiotakoak euskalduntzen zihoazten, eta gero urte batetik bera, proportzio hori, osea, nolabait, euskera galtzen zen, ez? Horretan, eragina badauka migrazioak, ez? Belaunaldi horietara jende berri bat gehitu da, beste leku batzuetatik datozenak, eta orduan, ez zaudenak 20 urte lehenago, eta orduan, ba, datua jeistea badago, baina niretzat badago ere bai, proportzio bat, zeintzuk denborarekin euskara galdu egiten duten. Hau da, hezkuntzak euskaldundu du nolabait jende bat, baina nire hori nire umeakin gertatzen zait pediatran, ez? Edo Osakidetza esan duzu, horretara horri heltzen diot. Olabiden ikasitako mediku batek soilik ulertu egiten du euskara. Ez da gai, ume batekin, ez nirekin, ume batekin elkarrizketa normal bat mantentzeko, ez? Eta hori Olabiden, ereduan pentsatzen du, ez dakit, baina euskeraz. Claro, eta berarekin hitz egin da, arrazoia zen, zera mala, ez dakit zenbat urte, 10, 20, ez dakit zenbat urte, egatera zuenetik euskara erabili gabe. Orduan, bere inguruan eta bere realitatean, ba, euskeraz da existitzen, ez? Orduan, claro, netzat lan mundua, aisialdia bezala, gakoa da termino hoietan. Osea, nagusiekin, osea, behin hezkuntza ibilbidea amaituta zer egiten dugu, ze, balia, ze aukera, ze elikagai ematen zaio, euskaldundu duen horri eta gaztelaniaz gaitasun gehiago daukan horrek, ja ez bakarrik gaitasun gehiago, osea, gaitasuna gorekatzeko, baizik da behintzat maila hori ere ez galtzeko denborarekin, ez? Orduan, bueno, hemendikan 20 urtetara esango nuke alde horretatik hobeto egon gaitezkela lan munduan ere bai, ba belaunaldi berri guzti horiek ari garelako, ez? Euskalduntzen lan mundu hori proportzioak asko egiten du, eta ez, datuak erakutsiko bagenitu herrietako badakolako grafiko bat, ez, herrietako euskara ezagutza eta erabilera. Eta orduan hori ere esponentziala da, ez, geroz eta euskaldun gehiago egon, erabilera, oza, ez da holako lerro zuzen batean hasten, ez, baizik eta behar da minimo haundi bat, nola baita euskaldunen proportzio minimo haundi bat, erabileran ere salto bat emateko. Ez, orduan, hemen araban, arazoetako bat hori da, ez, proportzio hori, ba, nola baita muga batetara itxi beharko dela, despegatzeko esan ezagun, ez, erabilera horretan. Uste, lan munduan, fase horretan egon gaitezkela, oroar, EAEN, bereziki, ba, Bizkaian, Gipuzkoan gehiago, baina ba, fase horretan egon gaitezkela, baldintzak, egiturazko, ez, eskoletan bezala, egiturazko baldintza batzu jarri eskero, horretan ere salto bat emateko eta egindako euskalduntze lan guzti horretan ere bai, ba, salto bat emateko ja incluso lan mundutik kanporare bai, zera bileran kalean, kuadrietan, odanlakoan, ba, daukagulako hor, ba hori, oza, jende bat euskera minimo bat daukana, baina atzera egin beharrean aurrera egiteko baldintzak lan mundutik ere bai, indartu egiten balin badira, ba, hor ere bai, nik uste, hurrengo 20 urteetan egon daitek lana egin eskero eta ondo egin eskero lehen esan dakoa, zeremu guztietan, aktibazio hori Euskaraldiaz, da gizu, olako proiektuekin, ba, baldintzak badaudela salto bat emateko. Baina baita ere atzera egiteko, eh? Orduan hor gabiltzala. Nik buelta, nik galderari buelta emango nioke. Zer egingo dugu nahiko genuken egoerara iristeko? Ze, lortuko dugun egoera da, izango da egiten egingo dugunaren emaitza. Orduan galdera geure buruari, geure komunitateari egin behar diogu, ezta? Eta hor Asierrek esandakoarekin ados noski, eta hor palanka batzuk aktibatu behar dira. Adibidez, bueno, motivazio mailan lan munduak euskaltzale izan gabe ere euskaratik probetxuren bat atera izan ezkero, ba, bueno, lehen zea teknokratiko horretan ikusten genuen bezala, ba, euskarara joko dute edo euskara baliotuko dute. Gertatzen dena da, hemen ingurune erdaldunetan oroar, hemen ere, Gasteizen ere, euskalduntzen diren horiek
ez dutela askotan non erabili, noreken erabili. Hori da, falta da euskararen komunitatea sortzea, edo azpi komunitateak, edo taldeak, edo giroak, edo alakoak, ez da. Oian Eder oso adibide ona da horretan. Oian Ederren ekarpen izugarria da hori, erreferente bat, bilgune bat sortu delako. Baina hori bezalakoa sortu beharko liratekein bat, ere mutan, ez da. Ni herri batean bizi naiz, eta duela bi bat urte iritsi zen ba, 30 urteko gazte bat ara bizitzea, eta, bueno, herriko arduretan, eta ni fitxatu nuen horretarako, eta nik beti euskeraz eta esaten zian, jo, Gasteizen ez nukan nun itxegin, hemen ari naiz zuekin euskeraz eta lan, ez da? Aurkitu du eta bera gogotsu gaina, gustora, baina, gau, orduan, motivazio pragmatikoak pizteko lan mundua, gizarte honetan ardatz den ekonomia eta horren inguruko guztiak, eta gero, bestelako motivazio afektiboak edo identitarioak edo dauzkaten entzatere aukera sortu behar ditugu. Bilguneak, aixialdiak, gustoko egoerak. Burua etortzen zait, udalekutako arduradunek aipatzen ziatena duela urte batzuk ezta, esaten zuten, oso importantea da euskara udalekutan eta ondo pasatzea eta ondo antolatzea, ze neskamotikoek esaten zaiena astu egingo zaie, neskamotikoei. Bizitzen eta sentitzen dutena ez. Osea, ondo pasatze horrek askoz gehiago eragiten du eguneroko txapa baino. Eta gaina ikasle askok euskara lotzen dute hezkuntzarekin kitxo. Orduan, hortik atera behar da eta osatu behar da. Eta bueno, hori da, eta kitondo erantzun dizu da, baina bueno, hori buratzen zen. Ez, galdera hori batuta egon, baita bezala ikusi edo, asko aldatu da, euskatik egiteko ikaslearen perfila, baina dela hogei urtetik edo goita marra urtetik ona, eta bragun bat dit, dihoa zenak dira, ba, ez dakit, berrogei urte goitako jendea, lan merkatuari begira, eta, bueno, titulo bat den bila, nagusiki ez, horrek beste irakurketa bat ere bat, ez da? Lehenago gehiago zikoan, ba, konbentzimentuz, bere gure euskaldun du nahi zuen hori, ez? Eta orain, euskaltegietan nahian gehiago dago jende bat, hoxe, lan merkatuari begira. Horrek ere eman dezagok epizta bat, bueno, bere sozioekonomiko hori nola, bila, nola aldatu daiteken, ez da bilakara egon daiteken hori tolatu gara, ez? Bai, erronka bueltatu dizut diogu gure buruari, ez da, gure eskuetan dagoela, ez da, eta neure buruari galdera egiten diot ere. Duela 40 urte, araban ez zegoen euskararen aldeko girorik iaia, osea, duela 50 urte, osea, ez zen existitzen. Kapazak izan ginen, ikastolak sortzeko, giroak sortzeko, pausoak egiteko. Eta gara hartako baldintzak etzien gaur egungoa baino beak, eh? Bueno, orduan zergatik ez aktibatu orain. Nik uste bizi izan dugula tarte batean, bueno, ardura gehiena erakunden eskuetan utzi direla, gauza guztietarako. Eta euskarari bultzada bat emateko ere bai. Eta bueno, hori ondo dago, baina elkarlana erakundeekin eta baina gizarteak ere bere erantzukizuna dauka. Bestela gaur bertan aipatzen zidaten. Irlandan daude hizkuntzarekin jota eta galduta. Eta ez daukatela ilusiorik ere. Eta estatu propioa eta hau eta beste. Baina komunitateak ez du horti jotzen. Ingelesarekin, bueno, ba, gogo eta hori egin behar dugu, ez da? Baina kontuan izan da, lehen ere esan dudan bezala, hemen hainbat gauza egin direla. Eta kanpokoen
begietan gauza izugarriak eta lorpen handiak. Orduan, ez gara kapazak izango orain gure euskaldun, kaso askotan euskaldun berri hoiek ba, antolatzeko, girotzeko, dinamika berriak bultzatzeko, ez gara kapazak izango. Lehen aipatu duzuen proiektzio horren harira, uste dut duela pare bat egun edo irakurri nora, araban azkenengo 10 urte, eta no, naiz akordatzen oso ondo, baina 10.000 bat gaztek alde egin dutela, atzer dira lanea, eta imaginatzen dut elkarte autonomo osoan, edo Euskal Herri osoan, antzeko parezidoari dela gertatzen, eta proiektzio horri behiran norbait ari da behiratzen, eta batez ere ikusita, segurazki sortzen ari garen emigrazio horren perfil sozio kulturala batik zein den euskaldunen proportzioa, hor galtzen ari garen euskaldunen proportzio hori ari da aintzat hartzen proiektzio horiek egiterakoan. Hora, estatistiko. Ba, nik behintzat ez, nik datu horiek ez ditu menperatzen, baina alde horretatik, esatezuna horretatik, osea, kopuru horiek baldin badira, deslogo joaten direnak, seguro, da, ona etortzen direnak bezala. Osea, ona etortzen direnak, beraien herrialdeetan ez dira pobreenak, ez? Hemen ere ez. Hemen dik joaten direnak, segurazki dira, baliabide gehien dauzkatenak, daudenen artean, nola baitez. Eta horiek gehiago dira euskararekin joaten direnak. Osa, hori da nire aurre iritzia nahi badezu, osa, datuak ez ditut, eta baina berriña hori tesiekin eta gertatzen dena, ez? Osa, ja batzuk ez dira joaten hemendik lana bilatzera, osa, nola baita hemengo lan batekin edo, ez? Bai unibertsitatean, bai nazioartekotze enpresak, normalean askok gazteak dira joaten direna kanpora urte batzuetan gero bueltatzeko, talako kontua, baina gazteak izaten dira, ez? Gau. Guzti horiekin ere bai, kanpora doazenean, beste hizkuntza batzuetan ari dira, gero nola bueltatzen dira, bueno, zor, eta horiek zen bat dira, eta horien artean gehiago horregatik, esaten nuen, hizkuntza aniztasunarena, eta hizkuntza ideologiak, eta nola enfokatzen dugun ere bai, atzerriko hizkuntzak ikastearen kontu hori, ez horiek 6.000 hizkuntza ditugu munduan, bakarra ikasten dugu, atzerriko hizkuntza horien artean, ez? Eta netzat horrek badu, ba hori, osea, kalte ondorio asko guretzat ere bai, ze azkenean ari gara prestigiatzen hizkuntza bakarra eta da arrazoi ekonomiko hutsengatik. Hortik egiten baldin badugu, hori eskolaren kontra doare bai. Ze arrazoi ekonomikoen arabera balioan jartzen baldin baditugu hizkuntzak, euskerak ere gaztelaniaren ondoan galduko du. Orduan, hizkuntza aniztasunaz eta kultura aniztasunaz eta hitz egiten dugunean ere bai, horre gero, horretan ere eta ja ez bakarrik gure kontuengatik, osea, incluso ekonomikoki ere bai, niretzat herri bezala ez daka zentzurik apostua hizkuntza bakarrarekin egitea, ez? Berdin zait, txinera, arabiera, osea, munduan ez dakiz zenbat ziren, 12 hizkuntza ziren, ez? Milioi, ez dakiz zenbat hiztun zituztenak bakarragatik herri bezala hizkuntza, osea, apostu hori egitea, niretzat ez daka zentzurik. Eta incluso praktikoki ez daka zentzurik incluso Euskal Herrian ume batzuk ingelesa ikastea eta ikastea euskera. Ez? Ze beraientzat praktikoki erreala izango dena da euskera gehiago beharko dutela ingelesa baino. Baina, ez, horretan gabiltza, ez? Orduan ikuste dut Marko eta, ez, Iñaki aipatzen zuen relato hori hizkuntzen inguruan ere bai, baditugula gauza asko ere ideologikoki ere borrokatzeko, ba euskararen alde ekarriko dituenak onurak. Baina ez bakarrik hori, ez, baizik eta bueno, anistasuna nola lortzen dugun eta bueno, beste kontu batzuk ere bai. Bai, daturik, ez, baina egia da batez ere duela 5-10 urteko krisialdi horretan ez da hainbat gazte kanpora joan zirela. Eta gainera horrek kezka piztu zuen hainbat erakundetan eta alako gazteak edo han kanpoan esperientzia eta
lortu dutenak eta berreskuratzeko programa batzuk eta dinamika batzuk abian jarri ziren, ezta. Dena den, eta bueno, hori niretzat ere igual lehenbiziko inpresioa da mingarria. Jo, giza kapital hori, gaina joaten direnak, igual oberenak Espania, txarrenetakoak ez, seguru. Ba, joaten diren horiek, jo, galdo egiten ditugu. Hemen inbertitu formatzeko, hemen ez dakiz zer, hemen tartean hizkuntza eta badoaz. Gero gogoetan pixka bat lasaituta esaten duzu, baina gaur egun hori ez alda normala mundu mailan. Eta ja beste pauso bat gehiago eginda esaten duzu, eta joaten ez direnak hizkuntza aldetik aktibatuko bagenitu, ba joaten direnak nik uste anekdotikoak liratikela. Orduan, bai. Aurreko urteetan hemen bertan, zailo honetan bertan eta baurkik amonarez egon zenean, aspazko imarratzen zuen bide gurutzea egidea hori. Hau da, eszenarioa, duela hemendik hogei urtera, hogei tamar urtera izango duen eszenarioa, zer ikusi handia daukala gaur egon hartuko ditugun erabakiekin. Bai? Eta aldo horretatik eszenario bat baten egon gaitezke, edo beste eszenario baten egon gaitezke. Kontua da, zein diren, bai, orain hartu behar ditugun erabaki horiek. Zua jaurlaritzako norbait. Ah, dale. Bueno, zuhaitz horretan agertzen ziren ditugun palankak, ez da? Horiek dira, motivazioa, erakundeak eta halakoak, osea, eta antolamendua, funtzionamendua. Aipatu izan dugu hemengo erkidegontako hizkuntza politikaren ESEP, euskara sustatzeko ekintza plana, hori berrikusten ari dela eta ez da. Eta filosofia berria da elkarlana eta justu aktibazioa, baina eta hori ez dira nire hitzak, nire egiten ditut hitz horiek, baina dira arduradunen hitzak. Eta ez dadila izan hizkuntza plan berria plan instituzional bat. Izan dadila komunitatearen plana, eragileen plana. Denok ekarpenen bat, kezkaren bat, bertara bideratu eta horretan erantzunen bat bilatu alizatea. Umeen gaitasun mugatua edo erabilera eza edo eskolaz kanpoko utxunea edo nola osatzen ditugu, nola erantzuten dugu, gazten konbentzimendua, erabilera, aukerak, lan munduan, bueno, ba, nola heltzen diogu halako guztiei. Gauza oso on badaukagu eta da euskalgintza oso potentea eta oso ondo prestatuta dagoela gaur egun. Garai batean soziolinguistikaz eta hizkuntzen funtzionamenduaz eta zerbait egitenak gutxi ziren. Gaur egun euskara teknikariak, konpromisoa dauzkaten pertsonak, elkarteak, hor dago potentzial izugarria. Bai erakunde etxe bezala, baita ere maila pertsonalean, giza kapital handia dago. Orain plan honetan asmatu behar da hori aktibatzen eta dinamika berri eta orokortu bat bultzatzen. Hori da erronka instituzional eta komunitarioa. Bainik, hau igual da oso pertsonala, eh? Baina nik batetik esango nuke erabilarekin oso kezkatuta gaudela, baina kezka falta somatzen dut ezagutzen.
Tanetzako ezagutzaren unibertsalizazioa ezinbesteko baldintza bat da. Ez, gero esaten dugu, ez, ezagutzan gora egin dugu, ordai zer, datuen baitan, berez daukagun benetako ezagutza horretarako erabilera altua daukagu. Kontuan hartuta, eguneko eguna erdalduna garela, berez, euskeraz, gehiago egiten dugu, ze esan nahi dut, inork ideologiagatik ez du gaztelaniaz egiten, oso gutxik, egingo lukete, hau da. Ez? Osa, ideologiagatik, identitateagatik, motivazioagatik, egiten duguna da saiakera euskeraz egiteko. Kontrakoa ez da gertatzen. Egiten da erosotasunagatik edo dana delakoa, ez? Hortaz bera, nire ustez, berez erabilera euskararena dagokiona baina altuagoa da. Niretzat arazoetakoa da ezagutzan daukagula eta, ez, estatistikoki ere demostratuta dago, pues azkenean ezin bada euskeraz egin eta gaina inkluso kulturalki eta barrenatuta daukagun zera bada errespetuagatik gaztelaniaz egiten dugula, ez? Berak Kataluniako adibidea jartzen zuen. Baina eta migranteek eta ere askok euskaldundu direnak edo euskalduntzen ari direnak horretaz ere kejatzen dira. Eta hori gure ardura da. Euskara ikasteko aukera bakarra dela ordainduta eta euskaltegian. Euskaldunok ez diegulako euskaraz egiten. Ez? Eta netzak, bueno, hor badaude hainbat kontu eta erronka horietan niretzat ambizio horrekin jokatu behar dugu. Errespetua herri honetan euskara ikastea da, ez da gaztelaniaz egitea. Osea, zu gero egin nahi ezun hizkuntzan, baina errespetatzen banauzu, esfortzu bat egin beharko zenuke euskara ikasteko. Ze bestela nik ezin dut euskaraz egin, ez? Hortaz, nik uste hor ambizio hori euskaldunok euki beharko genukela, ezagutza unibertsala izan behar da, eta horretarako, ba orain hizkuntzan badago saltza, ez? Berme behar dira, bebi maia, ez dakizer, oza, hori bada bat, baina gero ikusi ditugun, ez da baiatu ditugun datu guzti horiekin, helduen euskalduntzean ere bai, urrats potente bat eman barko litzateke. Ze azkenean, etengabe ditugu migratuak, euskara jakin gabe iristen direnak, eta bar, ez, eta ordan hor hoientzat ere bai, eta dagoeneko, eguneko 32 Gasteizen, A, B, ereduetan balin badaude, badakigu, hortik jarraitu ezkero, 20 urte barru, erlaldunak izango direla. Eta hortaz, helduentzako bertako helduentzako ere bai, horren inguruan, ni ustez, hausnarketa eta politika zehatzak ere behar dira. Ez, nola konbentzitu, nola motibatu, ze diskurtso eraiki, azkenean, elkarbizitza demokratiko baten bueltan ere bai, iztun ezberdinen artean ere bai, errespetuzko egoerak emateko, bueno, nik uste dut hor, ezagutzaren horretan, badaukagula oraindik asko egiteko. Eta gero ja, pues, erabileran esan dugun guztia, eta gehiago ere bai, baina netzako ezagutzaren kontu horretan pixkat ambizio hori kenduta daukagu, eta jotzen dugu, ba, bueno, hezkuntzak egingo du, eta ez, maldangora goaz, eta hori etorriko da, eta apur bat hor konektatzen du gazteen kezka falta nolabait horrekin ere, bai, ez, konfiantza daukagulako, ba, bueno, bagoaz, eta joango da, baina gero, ba, izan duena, belaunaldi horietan, gero, bera, oza, datu orokorra bai, goruntza doa, baina belaunaldi baten jarraipena egiten balin badugu, bera etortzen dira datu horiek, ez, orduan, bueno. Ben, ziklo honen lehenengo edizioan, Iñaki berak, eta Jaso Mendizabalek aurkeztu zuten berrikusi eta jauzi txostenan zer da urpintxo bat egin zuten, eta hor jauzia nora aipatzen zen, bai? Dakit palankak izate ditugunean, antzeko kontu ez ari garen. Eta hor, gogoratzen dut, azpimarratzen ziala bi, batez ere bi, lehentasuna bi. Horrek ez esanik, gainontzekoak eta abandonatu behar ditugunik, eta zarazu horren zuaitz horretan, ba, aipatzen ziren gainontzekoak, bai, baina bi aipatzen ziren. Aisialdia, bietako bat, eta arlo sozioekonomikoa lan mundua esaten du batzutan. Lan munduari dagoenez, Araban arazo larria daukagu lanbide heziketarekin. Horre gertatzen ari dana, larria da oso. Bai, horrein nire luzatuko, baina nahi duenak hor dauzka datuak eta orokorrean egoera ez da txapliko botatzeko modua, baina Arabako ikaragarria da. Zerbait egin beharko da horre bai. Eta aisialdian, eta pixka baloren jarri nahi dute hemen dagoena, esaterako Gasteizen dagoen eskaintza biderkatu, baina ez bider iruzpalau egin beharko litzakela gaur egun dagoena
ona izanik ere, ez nahikoa dalako. Ondoan dauzka atelego elkarteko gideak eta neu ere gazkidea naiz. Igandeak, igande jai programak, irian behin, Gasteizen, hori algetan egiten dute. Eta algetako tamainako programa da. Hori, astero, laupabost hausotan. Demostratu da urtietan urtietan eskaera itzela dagoela. Arazoak egon dira, eskaerari erantzuteko frenatu behar izan den. Nola liteke? Hori, biderkatu, baina ondo biderkatuta. Gehu aipatu dut, eta nolako, alea da ziklonen beste antolateletako bat, edabidea, euskarazko edabidea. Paperean, bueno, beremoak izango ditugu, baina hori biderkatu ez biderbi, bider sorti egin bat. Euskaldun bat dagoen etxe bakoitzean euskarazko edabidea. Eta gero bestelako formatuetan, ja eskapatzen zait mundu digitalan eta ikusentzunezkoa, baina horretan ere urratzak ematea, oian eder, zoragarri, baina bat, alde zaharrean, ondo, hori ere zoragarri, baina pentsatu beharko dugu, oian ederre eskaintzen dauena, demostratu duena, azken gozazpi urtetan, harrera ona badagoela, zer esanik ez, azken urtetan gaztei eskaini zaizkien lehiak eta formazioak eta biderkatu, ez biderbi. Bider, hainbat, ze eskaera badago potentziala. Bueno, neu palanka horiek aipatzen ditut, ezagik palanka direno da, baina ezke horiek euki baditugu momentu honetan. Ez ditugu berriak sortu behar, demostratu dute funtzionatzen dutela, volumenarekin dakago arazoa akaso, bai? Hori, nik uste dut, hor badagoela bide bat, bai? Eta horren datorra dira, agatu, bai? Sensazioa dauka, batzutan, datu berberekin egin ditzazku irakurketa ezberdinak, bai? Azpin marratu aldugu alde ona, bai? Eta ez da zertan hori izkutatu, nire ustez, baina badago, ozera, beste influenzua ez da, beste alde txarra eta. Diskurtzu mailan, zuen ustez, zer komeni zaigu? Objetibotasunetik beti ere, baina objetibotasunetik ere, bestean. Zer komeni zaigu? Larritasunezko egoera marraztea, horrek ez du inorera ekartzen. Bai, euskara larri dago, euskara ibertzear dago, desagertzear dauden horietako bat izan daiteke, eta bestea, horrek ez du erakarriko, bai? Eta kontrakoa ez eta ondo goiaz, zebitxu, puntu erdi hemen, eta horrela da, horrek erlazatzen dago. Beharrezko tenzino puntu hori, esatea, oza, barra hemen euskal gintza antolatua, ondino merezio eta behar dago eragitea, horrek garreko luke erlazamendua. Horra hor galdera, zuen ustez, zer konbini dan diskurtu bainan eta bata bestea erdibidean kokatuko gara. Bueno, erantzuna aurretik, esan sorteak eta gota bost direla, lehenea aipatu dugu dinamika batzukein goberituela eta bidean ez dugu egingo. Trukoak izaten dira, zuen parte hartzea sustatzeko, eta desente parte hartu duzuenez, eta galdera asko gondirenez, ba, bueno, beste batera kutsiko dugu. Hala ere eurek erantz, gero galdera bat egingo dugu amaitzeko, bukaera. Bueno, oso kontu importantea aipatu duzu eskaera eskaintza, ez da? Eta segun zertan, eremu sozioekonomikoan lan munduan, eskaerarik ez dago euskeraz. Beraz, euskal gintza teknokratikorik araban ez da aktibatzen. Zertarako aleginak zerbitzuak enpresan edo bezeroi euskaraz ematen ez badute eskatzen. Orduan, euskaldunok aktibatu behar dugun maila hortan. Buruan daukat, iparraldeko batek aipatzen zidala saltoki handia horietako bateko arduradun batek aipatzen ziola bai euskara plana eta dena martxan jarri dugu. Hegoaldetik datozen guztiak frantsesez edo erderaz ari dira. Eta bertakoek ere kostaldean ba erderaz. Osea, ez egon eskaerarik eskaintzan alegin bat eginda ere. Eta hori askotan bueno, ba horrela ulertu behar dugu. Osea, eskaera gure eskuetan dago neurri batean. Bezeroa garen aldetik.
eta euskalgintza teknokratikoa, hortik etekin bat atera lezaketen hoiek erantzun bat, euskaren aldeko erantzun bat emango lukete. Beste gauza bada, beste eremu batzutan, ba, igual xialdian edo ez dakizar, ez dela eskaintza nahikorik izaten, bai. Baina ez da eskaera askorik ere. Eskaera antolatu bat planteatuko balitz, segurasko eskaintza sortuko litzateke. Zergatik sortu da hoia neder, zergatik sortu zen geu, zergatik sortu dia erakunde batzuk edo foru batzuk edo gauza batzuk. Bueno, ba, batzuen kezka bildu lan desente egin askotan eta eskaintza zabaldu. Eta horiek ez dute porrotek egin. Aurrera egiten dute, gora beratxuak, ibilbideak edo zailak, batzutan, bestetan erraxagoa, baina bueno, erantzun bat eman dute eta eskaeraren bat bat zegoen batzutan. Orduan, da planteamentu, maila hortako planteamentua. Aztertu behar dugu eskaera nolakoa den eta ez badago aktibatu behar dugu eskaera. Bezeroak agintzen du esaten dute, ezta? Bueno, ba, agindu dezagun, eh? A ber. Eta bestalde eskaintza antolatu beharko da edo sortu beharko da, oraindik iritsi izan ez garen lekutan, ezta? Hori lehenengo parteari buruz eta galderan zein zen gero irakurketa positiboa une batigoa. Irakurketa positiboa, bai, bai. Bueno, hori komunikazio estrategia hutsa da. Eta komunikazio estrategian egin behar dena da esaten da sektorizatu, merkatua segmentatu. Zen mezu norentzat? Bueno, euskaldunak aktibatzeko mezu positiboak importanteak dira, ze bestela beti, ja, eske total gu, ba, gaizki, ba, gutxi, bla, bla, bla. Mezu positiboak eta arrazoiak badaude horretarako. Orduan, nola antolatu mekanismo horiek? Behin eta berriz esango dizu, kanpotik ona, ba, ikastaro batzuk, soziolinguistika ikasta batzuk etorri direnen ahotan dago hemen lan izugarria egiten dela. Bueno, ba, hori adibidez, euskalgintzako hainbat lekutan esan da, joe, jendea piztu egiten da, abai, joe, bai, horrela da, osea, bai, merezi izan du, egin izan duguna, abai, horren garrantzitsua da, eta, ba, bai. Orduan, bueno, gero beste batzuekin bestelako planteamentua. Adibidez, aipatu dut hizkuntza anistasuna munduan eta hizkuntza ekologiaren planteamentua. Eta propio esan dut, euskaldunei dagokigun hemen dugun hizkuntza berestasun hori munduko hizkuntza berestasuna zaintzea gure esparruan. Eta horre balio lezake, intelektualki, euskaltzalez den batentzat, bueno, bai, egia, bueno, zelatik ez, bueno, ba, euskaltzalez diren asko badaude, baina badaudago argumento bat, landare eta animalien alde eta anistasunen alde, nola utziko dugu hiltzen hemen baino hitz egiten ez den hizkuntza bat? Nola? Gure erantzukizuna. Eta hori adibidez, euskaldun belaunaldien eskuetan oso planteamentu dramatikoa erabili daiteke. Guk ez badugu euskaraz egiten, hurrengo belaunaldian euskara hilda egongo da. Horrela. Gu erantzule, mendetako ez dakizen ba denborako hizkuntza gu geuk hiltzen ustea, gu geure hizkuntzaren hiltzaile. Bueno, orduan hor mezu mota diferenteak pentsatu, antolatu eta baliatu beharko dira segun norekin eta segirotan eta komunikazio hutsa. Probatxako dut mikrofonolako eskubia daukadala.
Osa, nik ez dut irudikatzen, eta uste dut hemengo inork ez duela irudikatzen, 20 urte barru, ez daki zenbat euskaldun ele bakarrik egongo denik. Osa, soilik euskara dakiena, euskara eta arabiera, euskara eta ez daki zer, osa, gaztelania ez dakien euskaldun bat ego euskal herrian egongo denik. Hortaz, irakurketa positibo edo negatibo hori, ez, ondo goaz edo atzera goaz, uste dut hortik ere apur bat atera bar garela, neurri batean, eta neurri batean barneratu behar dugula, tensio hori etengabea eukiko dugula. Hau da, euskaldunak, euskaldun guztiak elebiduna garen neurrian, eta herri txiki bat garen neurrian, eta autarkiarako aukerarik ez dagoen neurrian, presioa etengabea izango dela hizkuntza hegemonikoena, ez ingelesarena, gaztelaniarena, gure kasuan, orduan etengabe euskalduna gure patua dela, hori nolai frenatzea eta horri aurre egitea. Orduan, batzuetan hobeto egongo gara, beste batzuetan okerrago, baina horren kontzientziarik ez balin badaukagu eta hori asumitzen ez dugun neurrian nolabait, ba asumitzen ez dugunean atzera egingo dugu eta kontziente balin bagara, askotan esaten dut, hitz egiten dugun bakoitzean hizkuntza bati edo beste bati ematen diogu indarra edo zabalkundea edo analakoa, ez? Orduan, egoera bakoitzean horren kontzientzia balin badaukagu, hautaketa bat egiten ari garela, kontziente izan behar gara, ez? Nolabait. Eta orduan, baina orduan da positibo negatibo, horregatik lehenengo datu horiek ere bai, ez? Uste dut momentu honetan daukaguna da. Ideia bat ondo goaz, lana ondo eginda, hauska aurreratu dugu, baina erabileran hankamotz gabiltza, hortaz gainera euskaldunaren arazoa da, eta ez, zuek nahi ez dezutelako errezu egiten, ze baldintza daude, euskaldun gehiago daude, eta erdeiza, baina erabilera, osea, badagoa nolabait euskaldunaren kulpabilizazio bat, eta niretzat horri buelta ematea importantea da, ze bestela badagoela ere bai, badagoelako ere, egindako lan guzti horren, alperrik eginda, holako ideia bat, ez? Eta ez da gizien bat urte dara matzago gauzak egiten, inkluso dirua inbertitzen eta da gizien, eta gero enbaitzak ez dira iristen. Eta nik uste horri ere aurre egin behar dugula, ze bestela impotentzia edo nekea eta hori gaintzen zaigu, ez? Orduan, bueno, nik uste gehiago dela, eske hori guztia egin ez balitz, azteko eginda eta asko gauza askotan urratxak eman dira, baina eske hori egina egongo ez balitz, ez da orain dela 40 urte bezala egongo ginakela. Egongo ginake euskara ja desagertuta. Orduan mantentzea ere garaipen bada. Osea, hortara ni joa hasierako osea hori, osea, etengabe hizkuntza hegemonikoa dauzkagu gure kontra eta mantentzea ere garaipen bada. Orduan gainera hobetu bali madugu, ja da, hostia. Ez? Orduan pixkat tensio hori noretzat mantendu behar dugu, baina horren kontzientziare oki behar dugu. Osea, herri txiki bat gara, hizkuntz txiki bat gara, mundua globalizatu zaigu abiadura bizian, eta hori da dagoena, ez? Ja ez da soilik Televisión Española, ez? Ni txikian nintzenean, Televisión Española besterik etzegoen, osea, Telecinco ere etzegoen, osea, eta gaur egun nire umeak ikusten du, ose, ez? Orduan, osea, eta presio hori biderkatu da esponentzialki, ez? Orduan, nik uste dut, hori, emaitzak onak dira, baina kontestu horretan ere kokatu behar dugula, osea, mantentzea ja bakarrik ere, garaipen bada, orduan, hortikan aurrera beste guztia. Anekdota bat transmititzen den mezuen inguruan. Duela 10 bat urte egin nuen analisi bat paperezko egunkarien portadan euskararen inguruko albisteak zenbat ziren, nolakoak ziren, ze azpimarratzen zuten, eta hori, ez da, argiteratuta dago ba, soziolinguistik aldizkarian. Eta horren arira ere, aurkezpen bat egin behar izan genuen, eta egin genuen, eta asmatuko duzu zein zen albiste negatiboak ematen zituena? Berria. Eta aurkezpen hortan Martxelo Otamendi zegoen publikoaren artean. Etorri zitzaidan. Posible da? Bai, bai, argitaratuta daukazu artikuloa eta sistematikoki egunero portada hartu,
sei bat egunkari edo, eta sailkatu, albisteak, eta uta beste. Gau, berak intentzio horik onenarekin egiten zuen. Euskalduna zirikatze edo akuilatze intentzioarekin. Baina, lortzen zuen zen animoa. Hortik aurre aldatu zuten. Bueno, baina guk ere aldatzen dugun, eta maitzeko eskatuko dizuet gauzatxo bat, eta da lehen taldeka banatzearen kontuarekin asmoarekin, eta bueno, animatzen zaretenok, hitz bakar batean, esateko ze palankatan eragin beharko benuke 2040ko eszenario hori nahiko genukeen bezain ondo irudikatzeko, ulertzen da, ezta? Esan diguten, zenbat euskaldun izan gaitezkeen 2040an Gasteizen, eta uste dut, hitzaldi honen aurkezpenean esaten genuela, ez? Gaur egun Gazteen 175 edo euskalduna da teorian, eta horiek izango dira 40an, ba, imaginatu 35 urte izango dituztenak, ez? Eta orduan, hoien eta euskararen erabilera eta normalizazioan eragiteko ze palanka ikutu behar ditugun hemendik eta 2040ra. Eta mikroa pasako du diet geuko. Aur gazte eta helduen aisialdian. Hori da guk uste dugu nahi. Ondo pasa. Bide horriaren marrazia herria. Zare soziala, erakutsi. Harreman zareak. Erabideak. Aiziakia. Gizarte zareak. Eta izkuntza nortasunaren aldeko jarrerak sustatu, hau da, izkuntza guztiak, hau da, zabaltzea, ideia bat esaten duena, izkuntza guztiak, altxorrak direla eta hori implante dela, ez bakarrik ingelesa, dire. Hau ere, aizialia. Nik topa egitea, txotx. Jubilatuta nagonez, harreman zareak. Neube aizialian. Familia gazteen edo guraso gazte eta aurren arteko indar komunitatea indartzea, harreman zare irotuta, eta indarbetak eta hori guztiatzea. Komunitatea. Inork esan ez duenez, nik esango dut kulturan eta kultur sorkuntzan eta kultur erakustaldietan eta bat eta zuek esan nahi baduzue pare bat hitz, horrekin amaituko genuke. Bueno, mikro bat ezta. Nahikoa esan du ja. Bale, inork ez badu kabeste jo gauza garrantzitsurik esateko, hemen dutuko genuke. Eta gogoratu, maiatzaren 31an izango da azken saioa, Oihan Eder Euskararen Etxean. Eta hor kulturaz hitz egingo dugu, gonbidatu berezi eta esanguratsu eta interesgarriekin, Oihana Bartra, bertsolaria eta kultur sustatzailea, Edurne Azkarate, ezagutzen duzue, oiondarra, aktorea, hainbat kultur proiektutan ere badabilena, eta Miren Arbaiza, musikaria, Mize, Gasteizen bizi dena be bai. Eta gero mormain guru bat izango da, eta Jon Sánchez kazetariak gidatuko du. Eta bueno, horretaz hitz egingo dugu, kulturaren eraginaz, euskararen normalizazioan, eta holako kontuetan. Eta horrekin amaituko benuka urtengo eragiteko jazten, eta espero dugu, bueno, saio gehiago antolatzea, eta zuek ere parte hartzea saio horietan. Badakizu saio horietarako agian eman duzu izena, bestela izena eman behar da. Ez dela ere egun horretan hartzen mazarete onki eta hori izango zarete, jakina. Eta, bueno, ezkerrik asko da noi gaur parte hartzaratik, eta ezkerrik asko zierri eta inakirin edaz. Eta, ezkerrik asko da noi gaur parte hartzaratik, eta ezkerrik asko zierri eta inakirin edaz.